Ariketa honek urrengokoa dio. A balorea kalkulatu behar dugu pi planoa eta R zuzena perpendikularrak izateko. Marrazkian ikus ezakegunez, pi planoa eta R zuzena dugu. Eta hauek elkartuta doiez. Beraz, A balioa kalkulatu behar dugu. Horretarako lehendabizi teoria apur bat ikusi behar dugu. Demagun A vektore zuzentzailea eta N vektore normala dugula. Hauek perpendikularrak izateko, beraien biderketa eskalarra berdin 0 izan behar da. Horretarako, bien vektoreak kalkulatu behar ditugu. Honekin hasiko gara errezena delako. Pi plano bat, badakigu urrengoko moduan idazten dela. A isa, gehi, B, gehi C, Z, gehi D, berdin 0. Eta bere vektore normala urrengoko moduan idazten da. A, B, C. Beraz, kasu honetan, gure vektorea badakigu bi minus bat A dela. Orain, R zuzenaren vektore zuzentzailea kalkulatzeko urrengoko moduan egin behar da. Bere produkto vektoriala kalkulatu behar dugu. Horretarako, A ditu dugunez, A vektorea berdin I, J, K. Zuzen bakoitzak bere isa iakin jarri behar dugu, ia jotakin eta zeta kakin jarri behar dugu. Beraz, lau, minus iru, lau, iru, minus bi, bat. Hau egiteko, lehen diagonala, gero paraleloa eta beste punta, beste paraleloa eta beste punta, eta alderantziz. Zeinu aldatuz, beste diagonala, paraleloa eta beste punta, paraleloa eta beste punta. Hau jakin da, minus iru i. Paraleloa, J, amabi J. Beste paraleloa, minus sortxika. Minus bederatxika, baino zeinu aldatu behar diogu, beraz, gehi bederatxika. Minus sortxi i, zeinu aldatu behar diogu, barkatu, gehi, zen gitzateke goratu, minus zeinu aldatu sortxi, eta bestea. Gehi lau J, minus lau J. Honen batuketa eta kenketak egiteko, bakoitzak bedeakin. Beraz, iakin, bost J izango genuke, bost I barkatu, Jotakin, gehi sortzi J, eta azkenik Kakin, gehi K. A vektorea kalkulatuta dugu, eta hurrengo moduan idatziko genuke. Bost, sortzi, bat. Beraz, bereien produkto, biderketa eskalarra egin dezakegu. A balorea kalkulatzeko. Beraz, izango genuke. Bost, sortzi, bat, bider, bi, minus bat, berdin 0. Hau egiteko, bakoitza bere zeinuakin egin behar dugu, beraz, bost bider bi, sortzi bider bat, eta bat bidera. Eta gero, behin hau dana eginda, batu dezakegu. Beraz, 10. Minus sortzi, gehi A. Berdin 0. Hau dana, bi zengo iltzateke, beste kaldera pasatzerakoan, minus
zein datu behar diogu, beraz, A berdin minus B. Beraz, pi planoa R zuzenari perpendikularra izateko, hemen idatziko dut, izango izateke bi isa minus I gehi minus bi zeta berdin 0. Hau dan esabatu behar dut, eta gero jarraituko dugu beste zati batekin. Orain bigarren atala egingo dugu. Honek zer dio? Pi plano bat kalkulatu behar duguna, R zuzenera perpendikularra dana eta P puntutik pasatzen dana. Beraz, lehen esan dizuetan bezala, pi plano batek hurrengo moduan idazten da. A isa gehi B gehi C zeta gehi D berdin 0. Kasu hontan, ikus ezakegunez perpendikularrak dienez, A vektorea eta pi planoaren vektore normala berdinak direla. Aurreko atalean kalkulatu dugunez, A vektorea berdin demagun N D kalkulatuko dugu, horan deituko diogu. Beraz, hau A, B eta C barruan sartu dezakegu. A, B eta C. Beraz, egingo genuke pi planoa. Bost isa gehi zortzi gehi zeta gehi D berdin 0. Hau izango genuke pi planoa. Baina, esaten digute, D letra ondiokoan ez dakigu zein den. Baina esaten digutenez, P puntutik pasatzen dela eta P puntua 0, 0, 0 puntua da, D kalkulatu dezakegu arazorik gabe. 0, 0 eta 0 denez, hau edanak 0 die, eta orduen, ikus ezakegunez, D berdin 0 izango da. Beraz, zein izango izateke pi planoa? Bost isa gehi zortzi gehi zeta berdin 0. Hau izango izateke pi planoa R zuzenera perpendikularra dana eta P puntutik pasatzen dana. Hau izan da dana. Mi esker eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.